Irrien lagunak gara gu. Irrien lagunak gara gu. Irrien plazan gaude gu. Arratsaldeon lagunok, zer modu zaudete? Ondo ezta? Badaramatzagu jada pila bat egun etxean, baina lasai badaukagu zer egin eta animo denok. Eta, egin, zer proposatuko diegu gure lagunei? Altxor joko. Altxor joko bat? Edo txokor joko bat? Altxorra bat. Altxorra nahi duzula? Hala, patako honekin joan beharko duzu orduan, parku piratan altxorraren bila. Begira, kirola egiteko jolasa proposatzen dizuegu. Txokor batze edo gure etxean arkatz batze. Hemen ditugu, hor poltsatxoan ekik bereak ditu, eta nik hemen nireak. Bakoitzak horrelako 5 arkatz ditugu, begira, margotzeko arkatzak. Ekin akutzitxuk ere, zureak. Eta banan jarriko ditu. Ea bat hemen, bestea hemen, bestea hemen, bestea hemen, eta bestea hemen. Listo, prest! Eta orain, berokitatxo bat egingo dugu, eta ondoren txokorrak batuko ditugu edo arrakatzak batuko ditugu txokor batzen bezala, herri kiroletan bezala, ezta? Bai. Baina leheneko beroketatxoa orduan, eskuak. Oso ondo eki, oso ondo, horrela honeto. Primeran, eskuak gora altxatuko ditugu. Zuek ere bai, eskua gora, bera, eta ipurdiarekin txo, gora, eta bostekoak emango ditugu. Bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, hamar. Oso ondo, bagoaz ba. Eta bai, prest gaude. Buelta eman. Eta, bat, bi, eta hiru, hasta dira festa! Bat, Bi. bi, Hiru. hiru, Lau. lau, Eta. Bost. eta bost! Txapelunak, paparunak, oe, oe, oe. Eta horrela, kirola egiten dugu, eta divertitu egiten gara, ezta? Ongi pasaz. Hala lagunok, eta orain deskantzatzeko, zer iruditzen zaizu eki ipuintxo bat irakurtzen badugu irri aldizkaritik? Bai. Oso ondo, bazuek ere aukera duzue gure webgunean antxe irrilaguna.eusen sartu eta irakurri gure ipuintxoak. Gu bagoaz, hurrengo batera arte. Eta baiki, zer ipuin nahi duzu? Dona, katen da.